Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz hartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahul, hau alokatu horrek egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka, uluka hotz eta ahul, noiztik diozu hain ezkor, guztia posiblela, noiztik duzu eztarrian, itxasoaren sabela, iraganeko esaldiz, gero azari bazara, lekuz kanpo daude zure, ahots korden koordenadak, hau alak nahi eta hain zabiltza ahul, hau alokatu horrek egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka.